Arratsaldeon dizuela pilotazaleok, Olaberriako udal pilotalekutik. Gaur emango zaio ados pilotaren 2024-2025 denboraldiari hasiera. Binakako bi txapelketekin lehendabizi promozio mailakoa izango dugu martxan eta ondoren lehen mailakoa, maila nagusikoa. Promozio mailan gaur bi bikote sartuko dira lehian eta datozen asteetan gainerakoak ikusteko aukera izango dugu, baina ezertan hasi aurretik azal dezagun txapelketaren sistema maila bakoitzean zein izango den. Liga fasean promozio mailan bikote guztiek elkarren aurka jokatuko dute, joan etorriko ligaxan, alegia bina partidatara eta gero sailkapeneko lehen bi bikoteak igaroko dira zuzenean finalera. Honek esan nahi du beraz, ez duela txapelketa honek finalardirik izango eta puntu bakoitzak finalardietako ligaxka duen txapelketak baino garrantzi handiagoa izango du behar bada finalerdietan jokatu gabe zuzenean sailkatuko direlako bi bikote final handira eta maila nagusian berriz. Bina partidatara joan etorrian ligaxkan bikote guztiak denen aurka eta ondoren lehendabizikoa eta laugarrena batetik eta bigarrena eta hirugarrena bestetik finalerdietan eta finalerdietako irabazleak sistema klasikoak agintzen duen moduan pasako dira final handira zuzenean. Finalak eta finalerdiak oraindik urditxo ditugu, martxoaren 22an eta 23an izango dira urrenez urren finalerdiak Donostian eta Miarritzen, eta final handia martxoaren 29irako dago iragarrita Iruñean, baina horretara iritsi aurretik beste partida zenbait ikusi behar ditugu eta txapelketaren ligaxkak zer eman behar duen ikusi ere egin beharko dugu. Gaurko honetan promozio mailan lehian sartuko dira Malen Lamarrit eta Alejandra Perez batetik eta Ireide Iriarte eta Janire Sotil bestetik. Azkenengo beroketariketak egiten ari dira eta beraz berehala izango dugu lehendabiziko partida hau martxan ondotxo berotuta daude eta pilotariek.
Astear da lehendabiziko partida, Gorriz Malen La Madrid eta Alejandra Perez, Urdinez aurkari Ireide Iriarte eta Janire Sotil badoaz. Jon Uria epailearekin batera kantxaren erdira jende aurreko aurkezpena egitera. Eta gurekin hementxe dugu Jera Iturriaga, txapelketa zeuek datorren astean hasiko duzu Jera, baina lanean lehenengo jardunalditik jarri zaituzte. Bestelako eginkizunetan arratsaldean Jera, bide pozgarri aurretik beste 3 hilabete pasatxo izango baititu txapelketa honek. Bai, hala da ez. Bueno, jokatu igual gustoa goiteu ez, beste lanak errexaxo egiten ditu, baina bueno, aurre gustora ez. Berriz bueltan ga, nik uste aurtengo ondan txapelketa potente batekin, bai promozio mailan lehen mailan ere bai, eta bueno, ikusko duzen ematen duen txapelketak, baina bueno, ilusioz gainezka ez, txapelketari hasiera emateko. Eta aipatzekoan, Aroa Etxekoloniari egingo diozuen keinua, txapelketa guztian zehar, kartel guztietan bere irudia izango baitugu, badakigu errekuperazio prozesuan dabilela, eta hemendik ere, besarkada estua joan dakiola berari. Bai, hoi da ez, azkenen bueno, gure indar guztik besarkadan guixuk beti bialtzen saiatzen ga, eta beste modu bat izan da ez, animoik bialtzeko, bere irudie kartel eta bueno, ematen ditun euskarri guztietan azaltzea, eta nik uste hemendik horrek indarra bialiko diola, eta muxo handi bat naroa, mendik. Ziur naiz gaur zuzenean ezkara ari eta zuzenean ezkaren ezari partida ikusten ez dariko, baina seguru gara ikusiko duela aukera izango duenetan, pilotazalea baita erruz, pilotaria ere bada eta. Lehendabiziko partida honetan, berritasun dezente, promozio mailan, orain artean txapelketan aritu gabeko pilotariak izango ditugulako tartean. Bai, aurten, bereziki apustu egin da ez, gazten alde eta pilotari berrin alde ere bai ez, aukera mamartzaio pilotariri, hor lanen ongi dabiltzen pilotariri bereziki, eta nik uste, hoxe ez, garrantzitsua dela aukera hori izatea, eta gaur, hemen, jokoan pelotari berrik ikusiko ditu ez. 2 pilota eskola badituzu, Sunbilan eta Zerainen, eta horko neskak laster izango ditugu kantxan, eta bada bakarren badia da promozio mailan ari dena. Bai, alaxe da ez, Iraide da horren adibide ez, pilota eskolan lanen sendoari den pilotari bada, ilusio handiki lan asko egiten duna, entrenamentu bat bera ere galtzen ez duna, eta merezizun aukera hori, ikusi beharko da nola erantzuten duen batez ere, urduritasuneko horrengo dielako, txapelketa bada, goi mailako txapelketa bada, eta pixkanaka ea bere leku hartzen joaten den. Gaur etorri direnean esan dit, ilusioz gainezkanago eta saiatuko naiz mailarik onena ematen, eta 3 hilabete luze baditu gozatzeko, lortzen duen emaitza lortzen duela ere, eskarmendatzeko eta pilotari bidea egiteko ez baitzaio bat ere gaizki etorriko txapelketa hau. Bai, azkenen maila altuko partidu jokatzen ikasten da pilotan, ez? Azkenen hortxe arerioak askotan zu baino geixio dienene asko behartzen zaitue, zuk zure honena eman behar izaten duzu, eta hor lanketa handia egiten da eta ikasire bai, ez? Eta nik uste aukera polite deula eta ikusiko du nola erantzuten du. Lehendabiziko partida hau jokoan da, baina gu kontaketan sartu aurretik aipa ditzagon, 4 pilotarien datuak, Malen La Madrid 16 urteko dimoztarra da, eta adin bereko 16 urteko Alejandra Perez, Santo Domingo de la Calzadako Errioxarra du lagun, eta aurkariak ere adin bertsukoak dira, urte bat gazteagoa da, Iri arte 15 urteko Sunbildarra, eta Janire Sotil Bezeluarrak ere 16 urte ditu Alejandrak eta Malenek bezala. Bigarren tantoa dago uneotan jokoan, tanto luzeari da izaten eta gaur egiten duen hotzarekin berotan sartzeko eta partidak berez ekartzen duen tentsiora ohitzeko, etzaile bat ere gaizki etorriko tantoa 4 pilotariei. Ez, lehen tantoa oso azkar joan da, eta bigarren hau pelotaka da geixiokoa di ez, eta berotzeko ongi etorriko zaioa, eta behar ere bai ez, azkenen hasierako urduritasun ohikentzeko beharrezko da pilotakada batzuk jarraien ematea, eta ongi etorriko zaioa beroketa lan hortako. Eta are gehiago gaur hotz handia egiten duela kontuan hartuta, denbora tarte luzea behar izan dute berotzeko, baina beharrezkoa da halako giroarekin hotzea ez baita bat ere komenigarria. Bai, azkenen beroan sartu beharra dago ez, negun pilotalekuk oso hotzak die, hotza egiten du pilotalekutan, eta hori nabaritzen du gorputzek ez, eta beroketa lan on bat ezinbestekoa da.
Hirugarren egin berri dute Malen La Madrizek eta Alejandra Perezek. Sakeari erantzunik eman ezin izan diolako Janire Sotilek eta badator berriz ere Bizkaitarra sakera, bostetik Sotilek kolpea tira dio, baina txapan geratu da pilota. Eta hirugarrenetik laugarrenera beraz, 4-huts, La Madrid eta Perez aurretik. Bai, oain atxedena eskatu duen ikuste oso urduri hasi dela bikote urdinez, gorrik beraien lana txukuninez, baina urdinek aldiz urduri ez, pixkat partidun sartu ezinik, pixkat presaka esango nuke, presakantxen tanto amaitu nahien, eta bueno, nik uste horre hasiera hortan utxegite batzuk pilatu dituela, eta guain dotilleroan laguntzake pixko bat nervioek behintzat baretzen dituen ez. Sarrerakoan ez dugu aipatu, baina gaur epaile lanetan Jon Uria, Gipuzkoako Pilota Federazioko epaileak dihartu, eta gaur ez ezik nik uste Gipuzkoako lurretan jokatuko diren partida guztietan edo gehienetan ere bera izango dugula epaile lanetan alaxe aipatu baitigu lehentxeago Maite Ruiz de Larramendi Mujikak, zutitu dira Iriarte eta Sotil atxeden setetik, eta baita La Madrid eta Perez ere. Eta badatoz, lau pilotariak berriz ere lanerako kantxara, 4-huts hasiera azkarra izan da. Eta urduritasun hori baretzerik izaten duten ondorengo tantoetan Iriartek eta Sotilek labur geratu zaio pilota Janireri, baina ez du arazorik izan jasotzeko. Txokoan gero Alejandrak Iraidek eraman, eta han ez ustean harrapatu du dejada horrek Malen. Ez baitio iristeko denborarik eman. 1-4, eta orain sakea balia dezaken Ireide Iriartek, oso sakatzaile ona baita. Bai, horre azpiko posture dauke Ireidek, alde batetik ematen dio, azpitik indar biziz, eta bueno, asmatutzen badu ezkerpareta hortan sartzen, mine indezak esakeze. Badator sakera, eragin dio punpa pilotari, eta jarri du tantoa jokoan. 3-4 Alejandrak luze ezkerparetaren ingurura, Sotilek eraman, eta La Madrid tokirik utziez, tokirik eta aukerarik utziez, luze gero Alejandrak berak, Ireidek jaso, Malenek ireki, eraman Ireidek kontrakantxaren ingurutik, gero ezkerparetaren ingurura bildu Alejandrak, Janirek atzera, eta hor labur geratu zaio pilota Alejandrari, ez dakit hor eramatearekin bakarrik ez duten konformatu eta dejada egitera ere, ez dakit joan ote zen, posturagatik beragatik diot, eta azkenerako beste tanto bat urdinentzat 2-4. Bai, nik uste hor jokaldi iten hasi dela, ez? Osongi jesten do pilota, abiadura hundi ematen dio pilotari, eta goaingoan txapagainen moztu nahi izan do, eta txapazpira joan zaio. Sakean txostegin araztera joan da Iraide, eta lortu egin du bere helburua. Zabal aldera gero Sotilek luze. Alejandrak boste terditik eraman, eta ongi kendu. Janirek berak luze. Alejandra Perezek ere, aurrelariak ikusle soil orain arte. Sartzeko aukera Malenentzat, atzera. Ezkerparetaren ingurura urreratu du pilota, oraingoan berriz ere beretzat aukera, txokoan barrena luze 3 terditik, ongi Ireide Iriarte. Zabalera gero Alejandra Perezek, eta Ireide jaisten hasi da, baina txapazpian geratu zaio pilota. 5-2. Bai, harrapatzen duen lehenen gortan jokaldi egiten saiatzen nahi da, eta nik uste, hoi pixkate urduritasun oikin presantzen, ez? Pazientzi geixo euki beharra dago, azkenen igual pilotare azkarxio etortzen da, orain arte ohituta, baino abiadura gehiago ematen dio arerioak, eta gorputze hauek isio jarri, eta patxada geixioz jokatzea eskatzen du, ez, partidu. Behar bada lasaiago jokatzean ere egon daiteke horrengakoa, eta urduritasunak ez dio horretan laguntza handiegirik emango. Hori da, ez, azkenen pixkat partidun jarri eta sartu arte, kosta egiten da olako detaiek kontun hartzea, ziur nagoa hartuko diola, ez. Hemen ez da txaparik zabalean, baina marran jo duela iritzi dio pilotaka da horri Jon Uria epaileak, eta tantoa urdinentzat izan da beraz, 3-5, eta berriz ere sakea
Zunbildarrak izango du, hiri arte kalegia, abila da pilota jaisten eta tarteka jokaldiak egiten ere bai Alejandra, baina kasu honetan ez ditu Zabaleko arrastoa eta kontrakantxaren arteko tartea ez du behar bezala neurtu. Ez, goaingoan Zabalen saiatu den jokaldioi ongi botata zen, ez? Bestela tanto izango zen, baina bueno, utxigatik joan zaio kanpora. Oraingoan jokaldia Iraidek berak egin du txokoan eta tantoa lortu du pilotari Txostegin arazita, 3-5, eta beste tanto bat urdinentzat, pilota hemen gure kameraren inguruan geratu da. Baina hortxe, eman dio Jon Uriak berak Alejandra Perezi. Bai, ongindako jokaldi ez, guain pixkat geixo, bueno, ezkerpareta hori bilatuz ez, hainbeste arriesgatu gabe, txapa gainen ongi moztuta ezkerpareta hori bilatuz, eta jokaldi ona Iraiden eskutik. Tanto batera dira bi bikoteak, sakea luze jarri du. Lauterdi inguruan Iraidek ongi erantzun dio gero Alejandrak berak ere, luze Sotilek, bostetik Alejandrak luze, laburrago baina, eraman Sotilek eta Zabaleratu. Ezkerraldetik kantxaren erdialdera etorri behar Alejandrak baina ongi jaso. Txokoan berriz ere Iraidek atzera Alejandrak. Eta berriz ere atzelari Errioxarra sartuko da jokoan. Ezkerpaletaren ingurura gaizto, eraman Janire Sotilek, Malenek bien tartera luze, ongi kendu eta atzeratu Sotilek eta baita gero Alejandra Perezek berak ere. Ezkerretik Zabalera, Sotilek pilota jaitsi Alejandrak eta gero txokotik Zabalaldera dejada egin nahi izan du Iraidi artek, baina txapara joan zaio etzen aukera txarra. Baina orain errepikapenean ikusi ahal izango dugun moduan pauso pare bat atzera egin behar izan du eta pilota gainera etorri zaio ohartu denerako. Bai, idea ona zen ez, hor Zabalen hanka pausoa ja eman azeuken Malenek barrura eta bueno, zurtzen harrapatuko zuen, baina egia da igual pauso bat atzera ikia behartzula ez, oso hanka geldin jo du jokaldi hori iteko. 6-4 beraz markagailuan, bi bikoteak elkarrengandik oso gertu oraingoz eta partida luzea izango denez aukera izango dugu halako jokaldi gehiago ikusteko. Atzelariek darabilte pilota luze, elkar hautsi nahian orain arte, sartzerik ez du izan Malenek eta gero txokoan beste dejada bat egitea izan da ostera ere Iraideren helburua, baina hau txapa gainean geratu zaio, txapara iristerik ez baitu izan, kolpaketa horrek. 7-4. Bai, ikusten da Iraidek berak arrisko daukela, ez? Azkenen hor jokaldi egiten dunen eta asmatzen dunen oso jokaldi onak egiten ditu, baina egia da pazientzi pixkoat hori sanduna zeran ez, falta dela. Azkenen urduritasunek eragiten do ez, jokaldi azkar bilatzea, baina kasu honetan pixkat patxada hori beharko du ez, partidu aurrera ateratzeko. Baina era berean ulertzekoa da, urduritasuna lehendabiziko txapelketa handiaren atarian baita, lehendabiziko partidan aritzeak ere ez du askorik laguntzen, Olaberriko pilotaleku ere uste dut ez ezaguna zela berarentzat eta pilotaleku berri batean jokatzeak beti ekartzen du halako zailtasun erantsi bat eta are gehiago txapelketa batean estreinako aldiz, ari baldin bazara. Bai, noski ez, azkenen exigentzi handie da pilotari batentzat, azkenen lehen aldie da olako txapelketa baten parte hartzen duela, ez bakarrik Iraidek berak ez, Malen kasu ere berdine da, biek die txapelketa honetan berrik, Janirek eta Alejandrak beste urtetan jokatu izan duelako, eta bientzat erronka handi bat, eta ikuste gustora hartuko du aurreneko partidu hau, eta bukature gustoago ginen duela. Seguru baiez, baina lehen esan dugun bezala, bidea zabaldu egin behar zaie gazteei eta arrobia baden seinale, hemen dira, kimu berriak. Bai, ezinbestekoa da ez, azkenen atzetik aukerak ematea eta olako erakusleio baten parte hartzeko aukera hori izatek, atzekoak ere animatzaio pilotan seitzea, eta nik uste pilota eskolatan lan handie da hola iteko, zorionez gero eta aur gehiago, neska gehiago die pilotan
jokatze animatzen dienak, eta gero hortarako animatu behar die, ez? Olako txapelketak eta antolatu eta aukera eman jokatzeko. Oraintxe apuntatu diogu lehendabiziko galdutako pilota Malen La Madridzi hor bipareta egin nahi izan du, baina ez zaizkio gauzak nahi bezala atera eta sake gaiztoa Zazpinako berdinketa markagailura igoarazteko Iriartek orain. Esan dugu oso sakatzaile ona dela eta hau ezkerparetan dotore asko baztertu du. Bai, asmatzen dunen eta horre azpitik jotzen dunen pilota abiadura hundin ateratzen zaio eta ezkerparetan bikain sartu dugu ingoan. Bere eskuetan da pilota eta badator. Zumbilakoa sake ateratzera, eragin dio punpa pilotari. Eta jarri du tantoa martxan hau ere ezkerparetaren ingurura aterea. Eta aurrekoaren emaitza berbera izan duena. Bikote urdinarentzat, eurentzat. Erantzunik gabe geratu baita Alejandra Perezek kolpea tira egin dio narren. 8-7 partidan lehendabiziko aldiz aurretik dira orain Iriarte eta Sotil. Bai, nik uste sakea baliatuta bi tanto erreskan lortzek konfiantzare emango diola, ez? Azkenen saketik asmatzen badu badakilakore mine ikendula Iraidek eta hortan saiatuko da. Oraingoan sakea kantxaren erdialdera atera du eta gero berriz ere bipareta ahalegina antzeman diogu Maleni, baina honetan ere zaizkio gauzak nahi bezala atera. Txapan geratu baitzaio txapa hautsik ez du entzun, baina egia da entzungailuak jantzita izateak ere ez duela askorik lagunduko txapa entzuteko lanetarako, baina epaileak erabaki du ez dela hori txapa gainean izan. Bai, ongi botatako bipareta izan da, ez? Aurretik beste saiak ebera bat indo eta momentu honen ere botatako izan da, hau baino hobea, baino alare zaio nahi bezala atera, ez? Zabalean da, Iriarte luze jokatu du, Malenek eraman, berriz ere Iraiderentzat aukera, bipareta loratua, iristeko denbora eman dio Maleni aukera Alejandrak berak, txokoan utzi du pilota, txostegin arazi dio gainera pilotari, baina ongi jaso du Iraidek berak, Sotamanoz kolpea tira bai, baina biltzerik ez. Janire Sotilek atzeraka zetorren eta atzeraka etorri eta pilota begien bistatik galduta dutunean ez da jotzeko jarrera onena izaten, eta kasu honetan ez du ongi jotzarik izan, eta tantoa kontu, Malenek eta Alejandrak lortu dute, 8 eta 9. Bai, alaxe da, ez? Azkenen tanto oso moitu ikusi duz, tanto politia izan da ikusteko, batzuk erasoan beste batzuk defentsalanen bikaina aritu dielako, eta maieran Sotamanoz zaiezen pilota hori eta Janirek ezin izan do onera eraman. Eta partidaren lehen zati honetan ikusten ari garenagatik esango nuke pilotak ere ez ustean ari direla batzuetan, pilota ez ustekoak ematen ari dela batzuetan, izan ere atzelariei bakarren bat labur geratu zaie. Hasierako zati honetan pilotalekua ez ezagutzeak dakartzan gauzak dira hauek. Bai, azkenen pilotaleku bakoitzak bere ezaugarrik izaten ditu, hor beti izaten da koxkan bat edo pilota geixio gelditzen den zonalden bat egon diteke, eta jarri arte eta ikusi arte pilotak kuadro bakoitzen zer egiten du, pixkoak kosta egiten da, ez? 9. markagailuan, Malenen eskuetan da pilota, berea izango baita ondorenko sakea. Erdi-erdiko sakea, Janirek eraman, Alejandra sartuko da leian, ezkerrez, luze atzera. Baita Iriartek ere, garrandina arrotu gabe, gero luze Alejandrak, baina goiko txaparekin egin du bat bere pilotakadak eta gauzak horrela, tantoa urdinek askuratu dute, 10 eta 9. Bai, azkenen jotzaia da Alejandra, oso posture askea dauke, ez? Aske ematen dio bi besoakin, asko luzatzen du beso hori eta asmatzen dunen eta eskun ongi sartzen dunen asko atzeratzen du pilota eta arroture normalen asko egiten du, ez? Eta goingoan gehiegi. Ezkerpareta bilatu nahi orain ere sakean Iraidek, bera sartuko da jokoan Sotamanoz, jokoan pilota bihurritu nahi izan oraingoan, berriz ere aukera beranentzat, moztu, baita Malenek ere, eraman ezkerrez Iraidek, Alejandrak frontik sordian jota luze, eta oraingoan bi terditik atzera. Lautik
ezkerparetaren ingurura. Bildu du gero. Errioxarrak oraingoan pilota luze hastin du. Baina eginkizun berbera egin du. Segidan Janire Sotilek ere zabalera ies egindakoa. Janireren oraingoan txokoan airez utzi du pilota Iriartek atzera iruterditik Alejandrak berak. Errioxarrak berriz ere pilota luze atzeratu, kolpe handia du eta nik uste partida honetan zehar pilota alduen guztietan harratuko duela. Botiboleaz jokaldia Ireidek oso postura behartuan jo behar izan du ezkerparetak toki handirik ez diolako laga, baina jokaldi benetan ederra izan da. Atzerantz zenbait pauso egin eta gero iruterdi inguruan pilota jo, botiboleaz txokoan utzi eta azkenean eramaterik ez du izan, Malen Lamadrizek. Bai, Ireide posture hori badauke ez, boleaz ongi moldatzen den pilotari da. Ausartzen da gaina bolea hori askotan erabiltzea, botiboleaz ere ikusi izan dut, eta guain bikain asmatu du ez. Abiadura hundi ematen diolako eta horrez gaina ezkerpareta bilatuta mine indo. Orain aurrelariaren bila joan da sakean laburrago aterata eta aurreko kuadroetan da jokoa eta saltxa Ormabikoa Alejandrak orain ez da ohikoa atzelariengan Ormabiko ahaleginak edo talako jokaldiak ikustea, berriz ere Tejadarekin saiatu da min egiten eta ahal baldin bazuen tantoa lortzen Ireidi arte, baina kasu honetan txapan geratu zaio ahalegin hori. Bai, aurrekotan luze moztu do pilota. Eta ez zen aukera txarra, jera. Ez, aurrekotan luze ibili do pilota ez. Txokoa bilatuz baino luze moztuz, eta oraingoan azken momentun pixkat dejada batekin saiatu da jokoa aldatzen, ikuste ongi botatako dejada izan dela. Eta, kasu honetan txapa hortako dau, eta oraingoan txapa soinu entzun du. Malen ensakia izango da aurrengoa, eragin dio botea pilotari, eta jarri do, beste tanto bat martxan, hau ere labur geratu zaio Sotili kantxaren erdialdera egin diolako ezkerparetan jota, berriz ere Alejandraren aukera, zabalera, kantxaren erdian utzi du pilota Ireidek, luze gero txokoan barrena Alejandrak, Sotilek eraman eta berriz ere tankera bertsuko pilotaka da Errioxarrarena. Eskumaz altuera handiagoarekin orain pilota luzatu ikusi dugu Janire Sotil, Ireide sartuko da atzera, ikutarditik luza gero Alejandra Perezek. Berriz ere beraren zadaukera irutarditik luze, lauterdir arte. Malen sartuko da, zenbait pauso atzera etorrita. Alejandrak txokoan utzi du, baina zehaztasun oso txikiarekin. Janirek ongi jaso du pilota hori. Alejandrak berriz zabalera, kasu honetan Ireidek jasoko du. Bildu eta txostegin arrazi gainera pilotari. Janirek ireki, Alejandrak sartu beharko du zabalaldetik. Bolea gero Ireidek, baina hortxe eskuan jo eta berbertan geratu zaio. Behar bezala jotzerik ez baitu izan, goxo pilota lagatzea izango zen bere helburua, baina ez du halakorik egiterik izan. Bai, Amaikana. tanto politia ikusi du ez, denak bixi-bixi, hor pilotak onak emanez, hor Janire berak ezkerretik zabalea zabaldu duna, Alejandra bera ere pilota ongi mugitzen, eta honetan bolea sartzeko aukera ona izan du Ireide, baina ez zaio eskun sartu eta txapazpira aldein dio. Eta berriz ere atxeden setera etorri dira Ireide eta Janire, partidaren hasiera aldean eskatu dute, lehendabiziko etenaldia eta orain bigarrena. Eta kasu honetan Botileren lana ere funtsezkoa da, pilotari gazteak direnez, haiek gidatzea izaten delako, Botileroaren eginkizun nagusietako bat. Bai, beti aulkin norbait izatek asko laguntzen du, ez? Egia da barrutik modu batera bizitzen dela, hor gaina, pultsazioak altu dizte, momentun pentsatzeko ere zaila izaten da, eta kanpotik beti hobeki ikusten die gauzek, eta aholku beti eskertzen die, ez?
Eta orain arte partidak emandako datuak errepasatuko ditugu. Malenek egindakorik ez du, galdutako 2 pilota apuntatu dizkiogu, Alejandrak egindakorik ere ez dauka, eta galduak 3 izan ditu. Iraidek du egindako eta galdutako gehien, eta jadaz bat, sakez beste 2, airez ere bat eta galdutako 6 pilota, eta egindakorik eta galdutakorik gabe da oraingoz behintzat. Janire Sotil badator sakera. Malen La Madrid, erdi-erdiko sakea jarri du, ongi erantzun Janire Sotilek, eta gero berriz ere atzelarien arteko piloteoa. Malen sartuko da oraingoan, luze-luze atzera. Frontiser dira Janirek, eta gero luze, are luzeago Alejandra Perezek. Goleaz jonai izan du gero Ireide Iriartek, oso urrunetik jo du eta urrunetik jotzea ez da erraza, eta hau ere txapazpidan geratu zaio. Ba, izai ezen ez, oso atzen zeon, ia lau kuadroan 3 terdin zeuzken hankak, eta bueno, hortik boleaz sartzea ba, beti da zaie ez, eta posture nahiko behartuntzen gainea, eta bueno, nik uste gehiegi arriesgatu dula kasu honetan. Sake gaiztoa gero Malenena. Eskumaz sartu da Joan Barrena luze pilota jartzeko Janire Sotil. Alejandrak aukerako izango du orain Zabalera. Eraman Ireidek berriz ere aukera, oraingoan txokoan utzi du pilota. Kantxaren erdira bipareta Ireidek, oraingoan bolearekin ere ez du asmatu eta gozakaiz dabil airez batez ere, baina kontuan hartu behar da oso postura behartuan ari dela sartzen azkenengo tanto hauetan. Bai, horre bolea sartzeko behian hartzen da pilota ez, oso behian erortzen zaio, bueno, erori da pilota hori, eta oso behitik eman behar zaio pilotari, eta hor berez, bueno, egokigoa posture naturalagoa sota manualitzeke, oso baju hartzen dulako pilota hori, eta hor bolea sartzeko, ba, bueno, zaie delako, ez. Bi tantoko alde hartu dute markagailuan Malenek eta Alejandrak, baina oraingoz ez da ez errerabaki, tantoa zeinek egiten duen. Janire gatzera luze atzerak etorri beharko du Alejandrak, ongi jo du eta Ireideri sartzeko aukera kendu dio gainera. Errioxarra berriz ere sartu beharrean, ezkerparetaren ingurutik behartu xamarrik, luze gero Iriartek ezkerparetaren inguruan, pilota jartzeko, gatz handia eman dio, eta ez zen bat ere erraza Alejandrarentzat azkeneko pilota hau. Ez, ikusten da egie da, bueno, Ireide jokoan sartzen denen beste abiadura bat ematen diola, eta bizitasun horrekin mine egiten nahi dela, ez? Egie da, bueno, utxegite gehiegi igual pilatu itola hasiera hontan, baina eraginkorra ere badaldi beren, bueno, tanto asko delako pilatzen, ez? Orduan, inala, bueno, ikusten da abiadura horrekin mine egiten dula, eta, bueno, atzetik Janire seguru batekin da diardu, oraindik pilotarik galdu gabe da bien atzelari batekin, eta kontrara, bueno, gorrik partidu txukun egiten, baina igual gehiegi arriesgatu gabe, ez? Txukun nahi die, galdutako pilota gutxi dauke bikote, baina, bueno, igual bukatzeko garaien ere, bueno, gehixio kostatzen nahi zaio. Ziurrago ari dira jokatzen, beste hitz batzuetan esateko, ziurrago ari dira jokatzen eta asmatzera doaz pilotakadari gehienetan Malen eta Alejandra, eta lasaitasunak behar bada hasieran tarte handirik utzi gabe, baina gehiago gozatzen eta jokoa gehiago nahasten Ireide ari da, lauren artean gehien, jokaldiak egiten bereziki. Hori da, ez? Gorrik, bueno, ziurrago, pilotan zuzenago haidie, bueno, naiz eta guain Alejandrari pilota hori gora joan, eta urdinei, bueno, urdinei arrisku gehixo ikusten zaioa, ez? Ikusten da, bueno, jokaldik iten aterbetasun hori Ireidek badaukela, eta asmatzen badu, bueno, bere aldea erori ditekela, ez? Baina egia da, bueno, horreka mantendu beharko dula, indako eta hutsegi iten arten. Alejandra galdutako laugarren pilota izan da neure kontuak okerrak ezbaldin badira, eta berriz ere badator sakera Ireide Iriarte. Kasu honetan kantxaren erdira, baina gorputzera jokatu nahi izan dio Alejandrari, ongi jaso du Errioxarrak, berriz ere bera sartu beharko da jokoan atzera.
Iraide sartuko da oraingoan, atzera luze, ez du ezer jakin nahi Malenen inguruan, eta bada ez bada beti atzeratzea hobe, aurkariak abagune garbirik ez dezan izan, tantoa egiten ahalegintzeko. Bai, ala da ez, baina ikusten da arriskue badulare ez, azkenen oain bezala oso mugitzen nahi die pilota, eta aldi beren urdine oso defentsa lan honen ez. Alejandrak luze atzera biterditik, pilota arrotzen duela behin eta berriz aipatzen ari gara emankizunean zehar, eta ezaugarri horren berri nik uste baduela bertara hola berrira etorri den pilota zaleak, kasu honetan gora joan zaio Janire Sotil beteluarrari, eta beste tanto bat egin dute Malenek eta Alejandrak 14 eta 13, eta gauzak estu dira hemen, aurrena partidaren hasiera aldean batez ere gorriak izan dira abantaila pixka batekin, eta gero berriz ere, eta gero partidaren bigarren zatian parekatzera egin dute kontuek, eta oraingoan anto batez aurretik dira Malen eta Alejandra 14 eta 13. Bai, hor pare-paren daude ez, azkenen ikusten da, batzuk seguru eixo, beste geixo arriesgatuz, baina bueno, ez du dijoa partidue, momentu honetan aldeik gabe, eta bueno, detaile txikitan ematen du erabakiko dela. Eta nik uste pilota zalea gozatzen ariko dela, kasu honetan bera joan zaio pilota, txapazkira joan zaio pilota Alejandra Perezi, kolpaketak hartu duen efektuagatik esango nuke jokaldia egitera, pilota jaistera joan dela, baina kasu honetan altuera oso txikia eman dio, behartzuena baino txikiagoa ikusi dugunez. 14 markagailuan, eta berriz ere sakea Iraide Iriarte Zunbildarrarentzat. Pilotari eragin dio punpa eta atera du sakea, sake gaiztoa, eta nik uste pilota ikusi ere ez duela egin Alejandrak, gainera konturazerako botea egiterako etorri baitzaio. Pilota gainera. Bixi eta ezkerparetan ongi sartutako pilota izan da, eta bueno, bide hori erabiliz, ineiten aida ez, Iraide. 15 eta 14 dira aurretik bi nafarrak, eta berriz ere, badator sakera Iraide Iriarte. Eragin dio punta pilotari eta luze jarri do ezkerparetaren inguruan, Alejandrak jaso, Iraidek jaitsi iritsi egin da pilota horretara Alejandra, eta luze jarri du ezkerparetan barrena, doido iritsi da frontisera Janireren pilotaka, eta berriz ere Alejandrarentzat aukera, luze ireki, eta eman egin dio gainera, ongi bildu kontrakantxatik Iraide Iriartek, erren ez dagoen Janire Fotil, eta berak atzeratu, baina baita horren ostean Alejandrak berak ere, eraman Sotilek atzera Malenek, Janirek pilota txarra zuen, eta azkenean eramaterik ez du izan. Bai, Malenek osongi baztertutako pilota ez, ikusten da direkzioa ongi ematen diola ez, horre badaki non jarri pilota, oain bezala ezkerparetan ongi sartu du, eta berriz, 15 berdin, eta partidu oso irekie. Irekia eta gogorra dijoa, orain arte 11 minutu terdi pasa dira, baina intentsitate handian ari dira tantoak jokatzen, eta horrek nekean behar bada partidaren amaiera aldera eraginik izan lezake. Bai, azkenen partidu luzatzen joaten bada, eta bakoitzek bere eman, eta gero ikusten da ez, gortzen ari dela partidue, bukaeran hobeki iristen denak abantaila hori izanen do. Belauniko pilota zaila jaso du Iraide Iriartek izan duen moduan, ezkerrez sartuko da Alejandra, Iraidek aukera berriz ere, txokoan utzi du pilota, eraman eta jokaldi ordainetan Malenek ere, eta azkenean biak pilotatik gertu egon arren, jasotzerik ez du izan ez batak ez besteak, eta 16 egin dute Malenek eta Alejandrak ostera ere markagailuan aurretik jartzeko. Bai, konfiantza gehiago ikusten zaio Malen berari guainez, nik uste pixkoat partidun sartu dela, bere burungan konfiantza hori pixkoat hartzen nahi dela, eta tanto politek usten nahi da ez, hor pilota abiadurakin ibiliz, eta batez ezkerpareta hori bikain bilatuz. Eta behar bada,
Iraide baino erosoago ari da, orain, Malen. Bueno, nik uste seguru gai dela, ez? Nik uste, Iraidek hor geixeo arriesgatu dula, eta, utxeite gehiago pilatu dituela, eta Malenen kasun, serio xeoai dela, ez? Eta horrek, bere tekin eman dioa. Ezkerrez saiatu da orain Iraideren pilotakadari erantzuna ematen Malen La Madrid, baina azkenean txapazkian geratu da bere pilotakada jotzeko ahalegina, eta beste berdinketa bat, amaseinakoa kasu honetan, eta partida gogorra da oso, gera. Bai, promoziokoa izateko, lehenengo partidua izateko, ongi haidie pilotan, ez? Kontun hartu nervioiko reukiko dituela, eta hori beti faktore bat izaten dena, ez? Partidun eragiten duna, eta beti berdintasune da honen partidue gorragoa izaten da. Eta goengoan, ja hogeita bira biden gutxi falta zaioa, baina egia da azken txampa honetan, lau pilotarik duen hoben eman barko duela, hogeita bigarren tanto hori lortzeko. Azken sakea erantzunik gabe geratu da, eta bide horretatik lortu dute partidako 17garrena Iriartek eta Sotilek, eta berriz ere bat orsakera Zunbillakoa. Kasu honetan eraman Alejandra Perezek, horrengoan berak astitu du pilota, atzean luze jarrita, luze gero Alejandrak berak ere, eskuinez Sotilek nola edo ala kolpea tira ezkerparetaren ingurutik, ezkerparetak utzi dion zirrikitu txiki eta estutik, baina azkenean ez da pilota hori txapagainera iritsi, eta beste berdinketa bat 17koa. Bai, horrez ezkerrez jartzeko pilota zen, ez? Ezkerparetan toki gabe gelditu da, eskue luzatzeko, eta hor, toki gabe gelditzen zanen azkenen, golpea tiratze jozo, baina ez da behar bezala sartzen eskun, eta horatik hautsi indo. Pilota jeitsi Alejandrak, eraman Iriartek eta gero atzera La Madridek. Luze Sotilek eta are luzeago ipini nahi izan du Alejandrak. Pilotaka da gora joan zaion arren. Horrematera joan da eta gehiagitxo arrotu du pilota. Bai, esan duna ez, asko ematen dio pilotai horre bisi-bisi jotzen saiatzen da, baina batzutan, jotzaik badue hori, ez? Eskue edo besoa hain suelto ibiltzekin eta hain aske, kontrol hori batzutan falta zaioala, eta Alejandrari ere gertatzen zaio, ez? Oso libre botatzen du beso hori, baina batzutan gora alde egiten dio. Sake gaiztoa, Iraidek ateratako azken hau, tantoak jokoan jarraitzen du Zabalera Alejandrak berak, eraman Iraidek, txokoan barrena luze Malenek, eraman Iraidek, eta horrengoan berriz ere aukera Alejandrarentzat, boleaz sartu da Iraide, Alejandra etorri da aurrera, txokoan dejada egitea izan da bere helburua, baina txapak eragotzi dio. Bai, 19 eta 17. Bukaerako tentsioa ere nabari zaioa, ez? Azkenen 22 aiatzeko gutxi falta da. Hor, ikusten da azken tantokera kiorrak diela, bi utxegite jarraian pilatu jo Alejandrak, ez? Bat gora eta goingoan, ongindako jokalde baino txapara joan zaiona, eta urdinentzat arnasgune polite, 22ko bide hortan. Eta partidak kolore urdina hartu duela ikusita, botilleroak atxeden setera ekarri ditu Alejandra eta Malen, eta tarte hau aprobetxatuko dugu. Bi bikote hau ez gain, txapelketa honetan, promozio mailako txapelketa honetan, hariko diren beste bi bikoteak aurkezteko. Batetik, Insausti eta Bertiz izango ditugu, eta txapelketa honetan hau ere bitxia da, bi herrikide izango dira, bi Zunbildar, batetik partida honetan lehiatzen ari den Iraide Iriarte, eta bestetik Olatz Insaustirekin batera bikotea osatuko duen Naia Bertiz, herri pilota zalea da Zunbila, eta pilota eskola horretan gutxienik badira neska pilotari gazte bi, eta beste batzuk ere laster izango dira. Kantxetan, zuen eskolan Zunbildarren bat badela uste baitut. Bai, azkenen guk berak, dos pilotak berak Zunbilan dauke egoitza jarrita, pilota eskola horietako batena, eta astelenero bertan aurra asko biltzen die, ez? Eta, seinale hona da pixkanaka hortik, pilotarik zailtzen joatea eta hortxe, beraien hobena emanez, hobekuntza hori
agerikoa da, eta bueno, egia da, kasu honetan bi sunbildar egongo diela promozio maila. Eta txapelketaren aurkezpenarekin amaitzeko, laugarren eta azken bikotea, Gomezek eta Sagardubik osatuko dute. Bata Bizkaitarra eta beste okerrez panaiz, Nafarra. Bai, Goizutarra, hori esan da, eta bueno, Goizutan ere betidanik ez, izan da pilotarekiko afizio handie, pilotari handik bertatik ateak dien, hola ez hola izolatarrak, eta bueno, guain Salaberria berare badu, hor bigarren mailan aitzen dena, eta bueno, nesketan bai ez, eta bueno, Alize berare maila handi ematen nahi den pilotari edan, ikuste urte gutxin burun zer esana emango duen pilotari dela, eta txapelketa honetan ze eskaintzeko gai den. Eta eskolatik kantxara txapelketara lehiaketa betorriko den beste pilotarietako bat da Alize. Bai, ala da ez, azkenen Alizek lan bikaina egin du guain arte, gurekin bi astetik behin entrenatzea etortzen dela tasara, eta bueno, nik uste evoluzio hori antzeman diula, oso ongi da pilotan, eta beretzat aukera politia hoengoa. Okerrez panaiz, bi aste barru hasiko dute Gomezek eta Sagardubik eta Inisaustik eta Bertizek euren txapelketa honetako ibilbidea berako eztegara pilotalekuan, buruz ari naiz eta behar bada nahasteren bat ere izango dut buruan, datorren astean beste jaialdi bat izango da, baina ura txapelketa nagusiak hartuko du osorik eta bi aste barru izango dugu berriz ere txapelketa hau lehian. Eta gatozen berriz ere, txapelketa aurkeztetik kantxan gertatzen ari denera, pilota galdu egin du Alejandra Perezek, 3 eta 3 laurden ingurutik jo du pilota eta zabalaldean dejada egitea izan da bere xedea, baina txapazpira joan zaionez, zenbatzeko moduko pilotaka da, ez da izan Alejandrarena eta hortaz beste tanto bat lortu dute Iriartek eta Sotilek, 20. orotara, 20 eta 17. Bai, nik uste Alejandrari, leheno iraideri esan diun gauze bera ez, pixkate presaka, hor tantoak amaitu nahi hortan, ongi aida pilota moitzen, baino gehiagi arriesgatzen ere aida, eta horregatik, azken txampo honetan utxegite gehixio pilatzen aida, eta horrek, 3 tantoko aldetxo eman dio bikote urdineri. Eta behar bada ez du gaipatu, lehen da biziko jardunaldian gaudu eta oraindik martxora arte bide luzea geratzen da, baina hemen finalerdirik izango ez dela kontuan hartuta, puntu bakoitzak urrearen balioa izango du. Puntua lortuta lasaiago baitoa pilotaria ondorengo jardunaldia jokatzera. Bai, azkenen lehen bisailkatuk pasako diez zuzenen finala handi hortara, eta beti hori ez, puntukin eta garaipenakin aztek buruntzate konfiantza handi ematen do, eta baita sentsazio aldetik ez, beti garaipenak beste gorputzaldi bat uzten dizulako, eta garrantzitsu izango da puntu hori erdiestea. Baina alde txarraren barrenean ere beste alde on bat edo hobe bat ikusi behar da, gaurko galtzaileak ez dakitzen bat egingo dituen azkenerako, baina gutxien egin dituenak orain arte 18 bat ditu, eta tanto kopurua ere positiboa izango da alde horretatik 22 bikotetako bat iritsi garik gertuko bada ere. Bai, eta garrantzitsu ere ez, aberaxa balitek erabaki horra izatea, hor berdin iristen badie, hortxe puntu berdinekin iristen balin badie, eta ikusi beharko da ez, dena izango da garrantzitsu eta ikusi beharko da ze gertatzen du. Tanto hau luzeari da izaten eta bide beretik joan dira arteragoko biak ere, txokoan utzi nahi izan du pilota goxo dejada baten bidez edo Malenek, baina txapazpira joan zaio, 21. eman dio Akatxorrek bikote urdinari, Iriarte Sotil bikoteari, eta garaipenetik tanto bakar batera jarri ditu horrek Zunbildarra eta Beteluarra. Zaleen txalo artean badator, Iriarte bere partidako azken sake ateratzera. Ezker-paletaren ingurua bilatu nahi izan du, baina azkenean irten egin da pilota ezker-paletatik, ongi jaso du Alejandra Perezek, oraingoan berak astindu bien tartera luze eraman Sotilek eta gainera Maleni ez dio bat ere aukerarik utzi jokaldirik egiteko. Iriarte sartuko da botearen ostean jokoan luze, txokoan barrena Malenek zenbait pauso atzera egin, baina azkenerako behar bezala ongi jo du pilota. Atzera Sotilek ere luze, lauterditik eskumaz Alejandrak, eta baita inguru bertxutik Janirek berak ere ezkerrez oraingoan Beteluarra,
Zabalaldera Malenek, ezkerparetara bildu. Ireidek. Alejandraren aukera, luze-luze. Hemen inorkeztu beharrezkoa dena baino arrisku handiagorik hartu nahi. Larrutik ordain baita daitezke azkenengo partidaren azken txapa honetan. Bai, azkenen tentsio hori agerikoa da ez. 22 lau pilotarik iritsi nahi due, ez du dizte gauzek, oaintxe, meretzigarren tantori lortu du bikote gorrik, Amore eman gabe seituko du 22 iritsi arte, bai batak eta bai bestek, eta ikusiko du ez, zen gaientzen den. Jakina da hemen inork ez duela partida bukatu aurretik etxiko, eta nik uste horren adierazlea, zeuk esan duzunaren adierazlea, Janireren aurpegi ere izan dela, pilota goiko txapara, goiko koltsoira joan zaionean, hemen inork ez du galdu nahi, eta gora joatearekin nik uste nabari zaiola. Irabazteko gogoa eta gosea. Bai, hain gertu ikusten duzunan 22. tantori ez, eta garaipen hori, pena hundi ematen da ez, pilota bakarra galtzen duzun hortan, baina lanen seitu beharra dago, eta lau pilotariko hainek aukerakin partidu irabazteko. Pilota txar bat jarri du, ezkerparetan Perezek oraingoan bien tartera jokatu du, eta Iriarte sartu zaio Janireri laguntza eman asmoz, eta berriz ere Janirek behar baino gehiago arrotu du pilota, eta hau ere lehengo bide beretik goiko koltsoira joan da, eta bi akatsauen poderioz, 19-garrenetik 20-garrenera egin berri dute orain Malenek eta Alejandrak, eta gauzak partida guztian zehar esan eta esan aritu garen arren estu dira hemen, ezpaitakigu oraindik zeinek irabaziko duen. Bai, burulan are bada ez, azkenen partiduk isteak kosta egiten da, sinetxin behar da 22 hori lortuko duzula, eta zalantzaikin gabe ez, tanto oro jokatu, eta nik uste, azkeneko bi gora joan zaizkiola, eta ze ikusten duen hemendik aurrea. Batzuetan alako akatsek laguntzen dute pilotaria partidatik ateratzeko, eta ez dakitnik horiek ere ez dute diren erabakigarri izango burulan horretan. Bai, alaxe da ez, azkenen, bat joaten zaizunen, ja pixkat pentsak horrazten zatutan, bi segidan joaten dienen, oainik burulan gehiago iten du, eta 22. tanto hori gertu izan da are gehiago ez. Eta horretarako ez da aurkari erosoa atzeko kuadroetan aurrez aurre duena Alejandra Perezek asko arrotzen baitu pilota, eta behar bada aurkaria pilota galdu araztera ere eramaten baitu jotzearen eta bereziki hainbeste arrotzearen poderioz, orain ere pilotakada laburragoa izan da aurreko astinaldi luzen aldean, laburrago geratu zaio, espero zuena baino Janireri, eta hau gora ez, hau bera joan zaio iristerik ezpaitu izan pilotakada horrek frontisaren kolore berdera, eta gauzak horrela etenaldia eskatu dute Iriartek eta Sotilek, eta gaztelaniaz Espain irakurketa gaizki egin ez badut muy bien esan dio Alejandrak Maleni. Partidan bete-betean sartuta daude bi bikoteak, eta azken tantor arte ez dugu jakingo nork irabazi behar duen, eta hemen bereziki azken tanto honetan joan beharko dute bide segurutik pilotarik ez galtzera bi bikotek aurrera jera. Bai, azkenen emozioa azken unera arte ez, hor alde ia erabaki horra esango nuke urdinek momentu baten izan duela ez, partidu eisteko, ez du asmatu ez, partidu eisten eta falta zaioen tantori lortzen, urduritasun hori partidu hori isteko, gorrik lan esaitu du, eta guain oso ireki ez, orain bai azkeneko tantoa beti esaten da ez, zeozin aldera erori ditekela eta alaxe izaten da ez, ireki dau, eta hauenak irazi izala. Orain urrengo berdinketa amaseinakoa izan da, amaseitik 19 etorri dira urdinak, gero berriz ere gorriek egin dute tanto boladatxo bat, 20 berdintzea ere lortu dute, eta zer diren gauzak Malenen sake zital bat egin, 22 ere Alejandrak eta Malenek lortu dutela, 22 eta 21 azkenerako, partidaren zatirik luzenean eta handienean aurretik izan dira Ireide eta Janire, eta dutxara nik uste hau sinetxi ezin da joango direla, partida denbora tarte oso laburrean joan baitzaie. Bai, hala da, azkenen hortxe seitu duelanen, aukera
bueno, beraien aukera baliatuz, baina nik uste urdinei falta izan zaiela istea partidu, ez? Hor, bi pilota Janirek berak gora bota ditu, eta, bueno, egia da azkeneko hau oso sake ona izan dela, ez? Eta, bueno, meritu emalenena, sake hori hor ezkerparetan itxatxita jartzeagatik, eta, bueno, izun merezitako garaipena, lehenengo puntue, eta, bueno, buru lanerako behintzat, asko balioko dioana, ez? Buru lanerako asko balioko die garaipen honek Maleni eta Alejandrari, horri eskerratera baitute partida egin batean aurrera, euren lan ona ere bazter utzi gabe, baina buruak ere lan egingo zuen partida aurrera atera ahal izateko, eta penatxoarekin esan bezala Ireide eta Janire, 22 eta 21 tanto batengatik galtzeak ez baitu inoiz pozik ematen, eta are gutxiago halako partida estuak jokatu behar dituzuenetan. Bai, eta ez aurretik bazoaz, ez? Azkenen uste dut ez dakit 21 bai bentire. Bai, 21 eta 19, 21 eta 18 ere joan dira. 18 hori da azkenen horre aldetxoa bazeonez, eta bueno, alde hori kudeatzen ez du asmatu, azkeneko hori ingabe gelditu die, eta horrek, bueno, seguropena emango dioala, baina, bueno, lanen saitu beharra dau, egoerari buelta ematen saiatu lehen bailen, eta ja, lortzen duen. Eta partida honekikoak amaitu aurretik aipa ditzagun, labur partida honek utzi zigun zenbakiak, Malenek egindako bitanto izan ditu, bat atzean pilota jarrita eta beste asakez, eta galdutako horren beste pilota zenbatu dizkiogu, Alejandra galdutako 6 izan ditu eta bien tartean partidaren ondarraldean utzitako beste bat ere bai, Ireidek 7 galdu ditu eta egindakoak 6 izan ditu, Sake 3, Airez 2 eta atzean beste bat ere bai, eta Janirek egindakorik ez du izan, galdutakoak 4 izan ditu. 57 minutu eta 12 segundoan gertatu da hau guztia, eta garaipen azkenerako ikusi duzuen bezala, 22 eta 21 lortu dute Malen La Madridek eta Alejandra Perezek, Ireide Iriarteren eta Janire Sotilen aurka, eta partida hau amaituta, ados pilotaren bigarren binakako txapelketak izango du abia puntua hemendik minutu gutxi batzura, promozio txapelketak duela 55 minutu inguru izan du lehen partida, eta segidan maila nagusiko txapelketari egingo zaio hemen Olaberriko udal pilotaleku honetan lekua. Gorri zariko dira Leire Oskoz eta Naroa Agirre, eta urdinez berriz txapelketako pilotaririk gazteena Natale Aranburu, eta txapelketako pilotaririk veteranoena Maite Mujika izango dituzte Arerio, eta Maitek iaz esan zuen pilota utzi egin behar zuela, tartean zenbait utxune izan dituzue adosen hainbat zorigaiztoko gertakari tarteko, eta horien ondorioz hemen jokatzen jarraitzen du, eta aurreko denboraldian erakutsi zuen maila on horri eman nahiko dio jarraipena, eta ziur naiz gaurkoan ere lan ona egingo duela, edo egin nahi izango duela behintzat Maitek hemen Olaberrian, bestela ere pilotaria kantxara datorrenean duen onena ematera etortzen baita hiera. Bai, azkenen, bueno, pilotaria hundia da, ez? Eta, bueno, hori esan zuen iaz, baina egia da hemen daukeula, eta disfrutatzea tokatzen da, ez? Azkenen maila hundiko pilotaria da, beti bere ematen duna, oainik dudik gabe maila hontan jokatu eta gainea zer esan emateko gai den pilotaria da, eta, bueno, zorionez, bertaz gozatzen saituko, denboraldi hontan de. Eta adin kontraste handi aurrelaritik atzelari da, zoriaren patuaren gauzak zer diren, batera egokitu baitzaio jokatzea Nataleri eta Maiteri. Bai, bueno, Udara CaixaBank txapelketare elkarrekin jokatu zuen, maila oso ona eman zuen, finaleaino iristea lortu zuen, eta nik uste Natalek behar dula, atzeko kuadro horretan Maitek ematen duen lasaitasun hori, bikote handi egiten duela, eta bik maila ematen balin badue, kontun hartzeko bikote izanen di. Txapelketan ze bikote diren laster aipatuko dugu, orain tartetxo bat hartuko dugu, eta partida hasi aurretik berriz ere hemen izango gara bueltan, partida oso osorik kontatu asmoz. Oraintxe arte.